Aurki, ETB baten... Mila zazpireunda berrogeita hamargarren urtean bi jesuita gipuzkoar Nafarroako baso ilunetan barrena sartu ziren kristautasuna zabaltzeko asmotan. Arrisku handiz beteriko mundu batera sartu ziren. Leizan zaudete, perretxiko zaleok, alde hemendik. Estarrin Roberto De Niro nekua. Batean Gipuzkoar hauek beren bizitzako aurkikuntarik handiena egin zuten. Perretxikua. Jesuit Estarrin Jeremy Ironsenekua. Indio Estarrin Leitzako Yanomamia. Aurki ETB baten Perretxikuen misioa.